Kaixo guztioi, bideo honetan ikusiko dugu, behin zenbakiak notazio zientifikoan adierazita ditugunean, zenolako eragiketak egin alditugun haien artean. Bideo honetan bakarrik azalduko dugu biderketak agertzen direnean, bale? Hemen ditugu zenbakiak notazio zientifikoan adierazita, eta haien artean biderketak. Aipatzea, hemen parentesiak ni jarri ditu dela. Ni normalean jartzen ditut parentesiak ongi bereizteko zein den zenbaki bakoitza. Ez da beharrezkoa eta ariketa askotan ez dira agertuko. Baina, ni ariketetan normalean parentesiak erabiliko ditut. 3 maila ezberdinetan antolatu dut azalpen hau, errezenetik zaienera, baina ez dago ezberdintasun handiegirik lehenengotik bukara arte. Horrela egin dut bakarrik hobetu ulertu dezazuen. Bale, lehenik eta behin, hemen daukat zenbaki bat, 4 bider 10 ber 5 eta 2 bider 10 ber 3. Zer da burura ekarri behar dugun lehenengo gauza? Eta hau izan behar da mantra bezalako bat, zuen buruak etengabe errepikatu behar du. Eta hurrengoa, zenbakiak alde batetik eta 10ak bestetik. Ze adierazi nahi du honek? Adierazi nahi duena da, notazio zientifikoa daukagunean, beti izango ditugula alde batetik 10ak, eta beste alde batetik, zenbakiak, eta beste alde batetik 10ak. Nahiagut urdinarekin jartzea, bale. Eta beste alde batetik 10ak. Beraz, hemen lehenik eta behin jarri beharko ditugu zenbakiak eta gero 10ak. Zelan antolatzen edo zelan egituratzen dugu hori? Parentesiak mantenduko ditugu, biderketa baita ere, eta egingo dugun gauza bakarra da berrantolatzea. Zenbakiak jarriko ditugu, hemen agertzen diren zenbakiak eskerrean, hau da jarriko dugu 4 bider 2, eta bestetik hemen jarriko dugu 10 ber 5 eta 10 ber 3. 10 ber 5 bider 10 ber 3. Lehenengo zatia oso erraza da, 4 bider 2, hori guztio jaingo zue, 8. Eta, zelako 8 txuzi atera zaidan, 8, horrela ondo, bale. Eta orain, urrengo hemen daukagu 10 ber 5 bider 10 ber 3. 10 ber 3. Lehenengo debeatzen eta bigarren debeatzen ikusten dira berreketen propietateak. Hemen jarriko dut oso azkar interesatzen zaiguna. Eta interesatzen zaiguna da urrengoa. 10 ber zenbaki bat bider 10 ber zenbakia jartzen dugu 10 eta 2 berretzaile hoien arteko batura. Kasu honetan 5 eta 3 jarri beharko genuke 8 bider 10 ber 5 gehi 3. Eta zue buruari fijo zaudetela galdetzen. Baina hori zuzenean idatzi dezaket? Bai, zuzenean idatzi dezakezue. Kasu honetan, honetara helduko gineke, eta 8 bider 10 ber 8. Beraz, hemetik abiatuta, ona heltzen gara. Orain bigarren mailan gaude. Prozedura berdina da, zenbakiak alde batetik, 10ak bestetik. Beraz, hori desten badugu, daukagu 3 bider 5 bider, eta orain 10 ber minus 5, hemetik hartu duguna, eta orain hau falta zaigu bakarrik. Bider 10 ber 3. Egitura oso antzekoa. 3 bider 5, hemen daukagu 15. Bider, eta orain hemen daukagu minus 5 plus 3. Egin behar duguna da hau gehi hau, beraz minus 5 gehi 3. Minus 5 gehi 3. Zuzenean egin ezakezue, baina honek ematen du 15 bider 10 ber, minus 5 gehi 3 da minus 2. Minus 2. Hau izan ziteken emaitza, bai, baina nahi badugu emaitza notazio zientifikoan jarri, gogoratu, hemen komarik agertzen ez bada, esan nahi du hor dagoela koma. Eta gu nahi dugu koma, egotea beti zenbaki bakar bat izatea eskerrean. Hemen jartzen badugu, zenbatik dauzkagu, 2 zenbaki dauzkagu eskerren, eta gu nahi dugu bakarra egotea. Horregatik egingo duguna da, aldatuko diogu koma, bai? Eta komandatzerakoan, egiten dugu berdin, 1,5 bider 10 ber, bale? Behin mugitu dut koma, ezta? Eskerrera mugitzen badut koma, hau txikiago egiten dut, beraz, hau handiago egin behar dut. Koma behin mugitu dudanez, zenbaki hau behin egin behar dut handiagoa. Minus 2 gehi bat, minus bat. Bale? Azkenean nagoen egiten da minus 2 gehi bat. Gehi bat hori dator, nondik? Hemen koma mugitu dudalako, baina zuzenean jarriko dut, beraz, minus 2 gehi bat, minus bat. Eta hau bai, da emaitza zergaitik notazio zientifikoan adierazita dagoelako. Eta bukatu behar dugu azken,
bukatu behar dugu azken mailarekin. Zer da aldatzen den bakarra? Bueno, alde batetik zenbakiak amartarrien jarri ditugula, biderketa hau ez da horren errez esango eta kalkulagailu erabili beharko dugu, eta bestetik bietan agertzen dela negatiboa. Eta hau batzuetan erratzera eramaten gaitu. Beraz, prozedura berdina, alde batetik, 7,2 bider 6,8 izten dugu parentesia, eta orain, 10 ber minus bi, bider 10 ber minus 7. Vale, berdin. Hau egiteko, bai ala bai, kalkulagailu erabil behar dugu. Jartzen zuen 7,2 bider 6,8 eta ematen digu 48,86. 48,86 bider 10 ber minus bi minus 7 da minus bederatzi. Minus bederatzi. Aurrekoan bezala, ez dugu notazio zientifikoan adierazita, ezta? Komaren ezkerraldean bi zenbaki daudelako. Beraz, berriatziko dugu eta horrela geratzen zaigu. 4,8 bederatzi 6 bider 10 ber. Kasu honetan aurrekoan bezala, koma eskerrera mugitzen dudanez, egin dudana da zenbakia txikiagotu. Beraz hau handiagotu behar dut. Minus bederatzitik minus 8 eraman behar dut. Zergatik, koma behin bakarrik aldatu duelako. Baina ez dugu bukatu, ze orain komaren eskuman hiru zenbaki ditugu, hiru zenbaki amartar, eta gu bakarrik bi erabili nahi ditugu. Baina ze gertatzen da hirugarren zenbakiarekin, begiratu behar dugu, ea hirugarren zenbakia bost edo handiago den hau igotzeko. Kasu honetan bai, baina karo, eske bederatzi 10 eramaten badugu, da giketa bat bezala, zinetan bat hori solte garatzen zaigun. Beraz, zuek pentsatu, nik hemen badaukat 89,6 eta borobildu nahi badut, 89 bihurtuko da 90. Beraz, hau ematen digu 4,90 bider 10 ber minus 8. Eta hau izango da, gure bukarako emaitza. 0 hau ez baduzu hemen jartzen, ez dago arazorik, 4,9 bider 10 ber minus 8, honen berdin-berdina da.